Erabakia izan da prozesu bat, ez? Eta izan da seguraski ba, azken urte honetan ikusi nulako kostatzen zitzaidala entrenatzea eta ikusten nulako ja nere ibilbidea ba, bukatzeko momentua edo garaia zela eta munduko txapelketa bukatu ostean ikusi nun edo ikusten nuen azken denboraldia izango zela. Ba, bueno, orain erronka berriak, ez? Oraindik ez dakat garbi zer egingo duan, baina ia esan datorrena ba ilusio handiekin ikusten dut. Nik lehiaketa utzi dut, baina piraguista jarraitzen segituko dut, noski izaten jarraituko dut eta badakite laguntzeko pres nagola. Ikusten dut nik lau joko olimpikoetan pentsatzen dana, ba ikuste dut denbora luzez egondu naizela lehiaketan eta oso oroitzapen polita ditut, bai joko olimpikoetatik, bai egindako proba eta entrenamendu guztietatik, ez? Bai esan ba oso konten egindagoekin eta ikuste dut ba amaiera iritsi dela, pena pixa batekin, baina momentu egokia zela. Ba, nik uste dut ba ilusioekin egoteko arrazoia badugula, ez? Generazio oso ona dator eta ba ea ba garaipenak eta lortzen dituzten. Gauza oso berezi bat. Nere beste parte bat. Beijingoa. Helburutako bat. Beti datorri goa bidasoa ibaia. Munduko txapelketan edo mina lortu izana. Joko olimpiokoetan ez lortzea. Ba, Mitxal Martikan eslovakiarra, ba, bera izan zelako ba, txikitan, nire txikitako nolabaiteko eredu edo eta idoloa, eta berekin lehiatu ahal izan dudalako, bere kontra lehiatu nahi zelako. Ba, Tokio, segurasi, azken jokoetan.